Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu nola lortzen den funtzio lineal baten ekuazioa beste berekiko zuzen paralelo bat emanik. Adibidez, lehenengo adibidean ikusten dugu lortu I hiru izagi bi zuzen honekiko paraleloa dena eta 6 minus 2 puntutik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Hau da, baldin baditugu bi zuzen paralelo, hori esan nahi du malda bi zuzenetan berdina dela. Beraz, zuzen hau da hiru izagi bi, beraz lortu behar dugun zuzena paraleloa da. Orduan, malda izango du honen berdina. Paraleloak direlako, orduan. M ez da kalkulatu behar, zuzenean M da 3. Bai? Hemendik ateratzen dugu zenbaki honetatik. Paraleloak direnez, malda berdina da. Bai? Paraleloak direlako. Eta bakarrik falta zaigu kalkulatzea bere zuzen honen jatorriko ordenatua edo ordenatua jatorrian. Eta formula honen bitartez kalkulatzen dugu. N da I bat, ken M isa bat. Bai? Orduan, kalkulatzen dugu N, eta ordezkatzen dugu. Zein da I bat? Pues I bat da puntu honen bigarren osagaia. Orduan jarriko dugu minus 2, ken, malda bider isa bat. Malda da 3, esan dugu, eta izazpi bat izango da puntu honen lehenengo koordenatua dela 6. Bai? Orduan ordezkatzen dugu hemen. Gogoratu lehenengo egiten dugula biderketa. 3 bider 6 da 18, orduan minus 18. Eta jatorri koordenatua da minus 20. Beraz, ja lortu dugu zuzen honen ekuazioa. Bi zenbaki hauek kombinatuz. Orduan, zuzenaren ekuazioa, deituko diogu kasu honetan z, zuzena, hau delako I, beste zuzen bat da z, eta izango da 3. Eranzten diogu isa, eta bukatzeko minus 20. Bai? Eta lortu dugu zuzenaren ekuazioa paraleloa dena zuzen honekiko. Ikusten badezute malda da berdina, eta ordezkatzen baduzue puntu hau, adibidez 6 hau ordezkatzen baduzute hemen, 3 bider 6 da 18, eta ken 20 da minus 2. Ondo dago. Bigarren kasu honetan, ikusten dezute, funtzioa paraleloa lortu behar dugu. Eta funtzio hau hemen ez dago askatuta I. Lehenengo gauza askatu behar da I, hemen askatuta zegoen. Hemen beste pauso bat eman behar da. I askatu. Orduan askatuko dugu I hemendik. Eta pasako dugu bestaldera. 3I. Berdin. Minus 2 isa. Gehi 5. Bai, bestaldera pasatzen dugulako. Bai? Eta orain 3 hau pasako dugu zatitzen. Beraz, geratuko zaigu minus 2 isa gehi 5 zati 3. Bai? Hau jarriko dugu hobeto, bi formetan, minus 2 zati 3 isa, bai? Minus 2 zati 3, hau da 3. Minus 2 zati 3 isa, gehi 5 zati 3. Bai? Orduan, hau da 3, barkatu, hau da 3 bat. Orduan, hau da, ja, zuzen honen ekuazioa I askatu, edo ekuazio esplizitua deitzen dena, bai? Orduan, ja, malda badaukagu lehen bezala. Zuzen honen malda izango da minus 2 zati 3. Orduan, hemendikan
M-ja da minus bi zati iru. Eta bakarrik falta zaigu kalkulatzea jatorriko ordenatua edo n, bai? Orduan, n da i bat, hau da n, i bat ken m isa azpi bat. Ordezkatuko dugu balioak, zenbat da i bat, pues puntu honetan i bat da bat, ken malda minus bi zati iru, jarriko dugu parentesi artean negatiboa delako, eta bider isa bat da bi. Orduan isa bat da bi. Bai? Eta, bueno, pues egiten badugu kalkulo hau, izango da bat minus eta minus plus, bai? Bi bider bi lau, eta zati. Bai? Orduan da egitea hemen MKT, iru zati bat, iru, bueno, hemen jarriko genuke bat, bai? Beti basara iru zati bat, iru, bider bat, iru. Gehi, iru zati iru bat, bider lau, lau. Orduan da, zazpi, eren. Bai? Pues ja daukagu zuzen honen ekuazioa. Gogoratu, pues jarriko diogula zuzen horri z izena. Eta izango da, bi hauek kombinatuz m eta n. Minus bi eren isa, gehi, zazpi eren. Eta horrela, ikasio dugu nola lortzen den funtzio lineal baten ekuazioa, zuzen paralelo bat eman da horrekiko.